Busturialdeko gazteek enpresatan trebatzeko aukera izango dute. Lana bilatzea lana da programari eta gaztedi busturialdea egitasmoari esker, busturialdeko eta bizkaiko foru aldundiak sustatzen dituzten bekak eskuratu dezake lanbideren bitartez. Bekek ikasitakoa praktikan jartzeko eta lehen lan esperientzia ordaindua izateko aukera eskainiko diete eskualdeko gaztei. Bekek gehienez bost hilabetez benetako lan merkatura hurbiltzeko eta prestakuntza eta lan austartzeko aukera ematen dute. Bekaren zenbateko garbia hilero zeireundalaro gehi eurokoa izango da eta hilabete bakoitzaren bukaeran jasoko da. Bekadunari gainera gizarte segurantzaren erregimen orokorrean alta emango zaio lanekoak ez diren praktiken kotizazio kontuaren kodean eskariak egiteko epea zabalik dago. Horretarako gaztedi busturialdea bekak programan parte hartu nahi duten eskualdeko gazteek lanbiden izena eman edota eskualdeko gazteria zerbitzuetako bulegoetara jo beharko dute. Beken onuradunaren autaketa prozesua lanbide gaz batera egingo da enpresak eskatutako profila oinarri hartuta. Gaztedi busturialdea proiektuak 2000 bigarren urtean abian jarri zena, Honezkero eskualdeko berrogeta gazte baino gehiagori aukera eman die busturialdeko enpresatan lanekoak ez diren praktikak egiteko.